Bai, guk sumatu dugu aldaketa diru kontutan. Urte batzutik honea, eta jende gehiago egiten du diru kontuk euskaraz, eta baita errenta aitorpena ere. Eta naturalki ematen da zerbitzu hori euskaraz. Gaur egun, Oiartzuarrek arazorik gabe egin dezakete aitorpena euskaraz ogasunen bulegoetan. Eta autolikidazioa jasotzen duenak ere aukera dezake euskaraz jasotzea. Baliabideak baditugu. Nik administrazioarekin ere euskaraz izan nahi dut harremana. Han egin beharreko guztiak euskaraz egiteko aukera izan nahi dut. Horregatik, errenta aitorpena ere euskaraz egingo dut.